Duela 10 urte sortu zen Tolosan Lobo Elektriko taldea. Dr. Magmak, Perro Lobok, Iki Peligrok eta Iñaki Guantzek osatzen dute taldea. Artefaktos magikos bigarren lana kaleratu berri dute. Gure ibilbidea, talde askona bezala izan zen elkartu eta jotzeko eta musika egiteko, eta hortikan pixkanaka hasi ginen kontzertuk ematen, eta lehenengo grabazioa egin genuen, eta orain dela 4 urte dola kaleratu genuen beste disko bat, Bonberenea zigiluan, Tolosako gure herriko etxean, eta hori, baina pasa ditu beste 6 urte ezer grabatu gabe, single bat atera genuen, vinilozkoa, eta orain zen garaia beste disko handi bat kaleratzeko. Artefaktos magikos, tramankulu magikoak du izenburua lan berriak. Zer dakar berri disko honek? Nola dan gaurko Lobo Elektrikoa. Ez da leheno izan zen berdina, behin ez da berdina, beti aldatzen dijoa, mutantea gara, eta diskoa ere mutazio horren argazki bada. Magma, kantaria eta letren egilea da. Zer mugitzen du letra, istorioak edo hitzak sortzerako orduan? Barnean ditudan galderak batez ere, erabat erantzutea. Eta hor da, energia hortikan ateratzen da. Sortzeko energia hortikan ateratzen da batez ere. Ni nirekin hitz egiteko erabat ben da, batez ere. Batez ere da errestasuna asunto bada. Niretzako erresagoa da gazteleraz idaztea. Ohitura gehiago daukat, horregatik da batez ere. Ez da beste asuntoik. Eta behar bada hurrengo batian, akaso ezberdin izangoa. Nordakit. Normalena izatea, bakarren batek ideia batea ematen du lokalea, eta han lantzen dugu musika izaten dena. Eta gero, Xantik Magmak letra ipintzen dio, baina prozesua denon artean egiten dugu normalean. Hori da, bakoitzak bizitza guztia amagu musika entzuten, orduan, hori, influentziak toki askotatik etortzen die. Eta, ideiak sortzen die, sortzen dianen. Lobo Elektrikok soinu sendoago, indartsuagoa dakar oraingoan. Ni uste, oraingontan eukidegula denbora gehiago soinua lantzeko eta kantuak pixka bat gehiago lantzeko. Beste, kaleratu ditugun beste lanak izan dira bapatekoak, kantuk egin estudia sartu eta grabatu. Eta oraingontan, ni uste pixka bat gehiago landu egin ditugula eta horren eragozpenatik gu ohituta gaude lanak egitea lagunen artean. Eta, lehenengoa izan zen Tolosan laguna ginelako, eta oraingontan ere Castellonea jun ginen jotzea, eta hango lagun batek estudioa jarri zuen, eta eskaini zigun aukera grabatzeko, eta area jun ginen. Beste gabe. Disko berri hau etzetik urrun grabatu dute. Izan ere, Castellonera joan dira tolosarrak kantu berriak grabatzera. Azkenian joan ginen Castellonea, eta han egin gendun grabazioa, eta ondikan ez gendun lana bukatu, noski. Eta orduan etorri ginean honea, eta pixkatela zaiztxeago egin gendun nasketak eta azkeneko kutua behintzat ematea, eta orduan pentsatu gendun garate leku hona zela hori egiteko, eta kakik egin ginean. Eta neon ginean primeran, egun atxekina pasakin ditut, eta horrelatera diskoa. Esperientziak biltzen joan dira urte hauetan, eta ibiliak dira ere munduan euren musika ezagutarazten. Eta, joan ginean ara kontaktuak bomberoenea bidez genitun. Eta area joan ginean, eta egin genitun kontzertu batzuk Tokion, beste batzuk Nagoian, eta primeran enfan. Oso divertigarriak eta espero dugu, oso ona benetan zatik lagun onak egin genituen ere, eta primerako izan zen esperientzia. Eta gero ebiligia ere, Ingalaterran, Alemanian, Holandan, aldegun guztietan.
Larunbat honetan Bilboko Balkon de la Lolan izango dira zuzenean. Zuzenekoa ere ikuskizun? Bueno, egia esan guk ere ez dakigu hori nola aterakoan, baina, bueno, zuzeneko bakoitza diferentea da. Eta, bueno, ez dakit zer gertatuko da gaur larun batean Balkon de la Lolan, egia esan. Gu saiatzen gea zuzeneko nahiko gordinak ematen, eta, bueno, eta hori, batzutan hobeto eta bestetan okerrago irtetzen dira, baina, bueno, beti izaten dira divertigarrian uste. Gehiago agian ikuslearentzako gutzako baino. Baina, bai. Nik uste biak egin behar dirala, eta nik uste prozeso desberdinak direla. Osea, gu grabatzeko garaian, bueno, ez ditu mugari jartzen, zatik gauz diferentea da. Gero, hori zuzenea isladatzen dugunean, bueno, saiatzen geha, aldegun modun egitea, eta orduan beti desberdina irtetzen da, baina hori, eske gauz diferentei dira. Bueno, kantu berdinak izateie, baina desberdintasun batzukin. Briz, etor zaitezte. Benetan, zatik, mundiala izango da.